Nafarroko gobernuak 10 milioiko laguntza baimendu dizkie 0-3 urte bitarteko haurrak dituzten familiei. Aranon, Beran eta Lesakan kalte larria jasan dituen eremu izendatzeko eskatu dio gobernuak estatuari. Nafarroko gobernuak Nafarroko Unibertsitate Publikoko udalaz gaindiko plan sektorialaren aldaketa onartu du etorkizuneko eraikuntzaren industrializazio zentroa sartzeko. Nafarroko museoak historia aurreko 5 pieza utzi dizkio aldi baterako Bordeleko Akitaniako museoari. San Ferminak Arresetako jaialdia Flamenco on Fire eta batasunaren privilegia. Esan Iruña eta Irribarregin kanpainaren udarako eskaintza turistiko nagusiak Iruñak berriz ere batez ere familia gazteak eta bikoteak izanen ditu jomugan udako turismoa nahiz urteko beste garai batzuetako erakartzeko. Baztango zenbait herrietan zurekin baztan alderdia banatutako toki hauteskundetako sobrek ez dute balio, beltzen ordez urdinak banatu dituzte. Datozen bi ortziraretan jokatuko dituzte Nafarroko bersolari txapelketako aurre kanporaketak. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran baimena eman dio eskubide sozialetako departamentuari 0-3 urte bitarteko adingabeak dituzten familiei laguntzeko diru laguntzen deialdia izapidetzeko. 10 milioi euro guztira. Aurreikusitako epean arabera eskabideak 2023ko uztailaren amaieran hasi eta azaroaren bira arte egin ahal izango dira. Carmen Maeztu eskubide sozialetako konseilaria bileraren ondotik prentsaurrekoan azaldu duen bezala laguntza honen xede den biztanleriaren espektro zabala eta laguntzaren beraren helburua kontuan hartuta eskabide kopuru oso handia espero da. 2012an kendu ondoren orain Nafarroko gobernuak berreskuratu duen laguntza honek aukera emango du hilean 100 eurorekin finantzatzeko 3 urtetik berako aurrak ardurapean dituzten eta urtean 45.000 eurotik beherako errenta duten familiak, diru sarrerak pertsona bakar batenak direnean, edo 70.000 eurotik beherakoak bat baino gehiagorenak direnean. Laguntzaren zenbatekoa erran bezala hilean 100 euroko izango da 3 urtetik beherako seme alaba bakoitzeko 12 hilabetez gehienez, eta pertsona fisikoen errenta zergaren salbuetsita egongo da. Halaber, ordainketak hilabete osotan egingo dira, hau da, hasierako ordainketa jaio eta urrengo hilaren lehen egunean egingo da, eta azken ordainketa 3 urte bete eta urrengo hilean. Nafarroko gobernuak asteazken honetako bilkuran erabaki du premiaz eskatzea estatuko administrazio orokorrari Arano, Bera eta Lesaka hondamendi eremua izendatzea. Solicitar con carácter urgente a la Administración General del Estado la creación de la comúnmente conocida zona catastrófica para las localidades de Arano, Bera y Lesaka afectadas por el episodio de lluvias intensas en la madrugada del pasado sábado. Pasaden larun bat goizaldean izandako euritengatik. Estatuak Nafarroaren eskaera onartzen duenean aplikatu beharreko zerga salbuespen eta konpensazioen ildoan ari da lanean foru gobernua. Aplikatu beharreko neurriak ministro kontseiluak zehaztutakoak izango dira eta aipatutako legearen artikuluan jasotzen dira zehazki partikularrentzako diru laguntzak ohiko etxe bizitzan eta premia biziko tresnetan izandako kaltengatik. Toki korporazioi konpensazio maila geroratu ezin diren jardueren ondoriozko gastuengatik. Prestazio personala edo ondasunak eman dituzten persona fisiko edo juridikoentzako laguntzak. Industria, merkataritza eta zerbitzu establezimenduentzako laguntzak. Udal azpiegituretan, probintziako eta uhartetako bide sarean kalteak eragiteagatik diru laguntzak. Nekazaritza, beltzaintza, basogintza eta itsas akuikultura produkziotan izandako kaltengatik laguntzak eta kreditu ofizialeko institutuak diruz lagundutako lehentasunezko mailegu lerroak irekitzea. Neurri horiez gain, neurri fiskalak eta lan alorreko eta gizarte segurantzako neurriak ere hartu ahal izango dira. Jakina denez euri jasan handi batek Nafarroko ipar-mendebaldeko eskualdire eragintzion pasaden larun bat goizaldean horrela, Nafarroko gobernuak Beran, Ilarrate gainan jarritako euri neurketak metro kuadroko 101 kakotx 5 litroko prezipitazioak neurtu zituen Lesakan, hasta Zelaietan 43 kakotx 8 litro jaso zituen eta Goizuetan 40 kakotx 8 litro. Ondorioz Arano, Bera eta Lesakako hiriguneetan kalteak izan ziren eta ura sartu zen etxe bizitzetan, etxabetan eta lokaletan, hala nola Beran, zia errekak gainan.
Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Nafarroko Unibertsitate Publikoko kampuseko udalaz gaindiko plan sektoriala aldatzea onartu du bertan eraikuntza jasangarriari buruzko zentroa eta eraikuntzaren industrializazio prozesua ezarrializatzeko Taxore kalearen eta Kataluñetor bideren izkinan kokatutako transportes iruña enpresaren aintzinako instalazioetan. Eraikuntza industrializatuko zentro hori Nafarroko gobernuak eta gobernu zentralak osatuko fundazio publiko batek zuzenduko du eta ordezkaritza paritaria izango du. Nabeak birgaitzeko eta ekipamendua hornitzeko inbertsioak egiteko proiektuak 7 milioi terdi euroko aurrekontua du eta hoietatik 3 koma 9 milioi Nafarroko gobernuaren kontura izango da. Bertze 2 milioi estatuko aurrekontu orokorren kontura izango dira eta gainerako 1,6 milioiak eraikin publikoak birgaitzeko sustapen programaren kontura, Next Generation Europako programaren funtsekin. Kokapen hori, Nafarroko Unibertsitate Publikoren kampusean txertatuta dago eta prestakuntzarloan edo ikerketa aplikatuko proiektuen garapenean erakunde akademiko horrekin lankidetza estua izatea erraistuko du. Zentro berriaren abia puntua da sektoreak bere produkzio sistema eredu lehiakorrago eta eraginkorrago baterantz eraldatzeko beharra. Eraikuntza jasangarriaren esparruan ikerketa aplikatuko proiektua garatzeko beharra eta prestakuntza kualifikatu espezializatua sortzeko premia, batez ere arkitekturan eta ingenieritzetan. Eraikuntza industria eraldaketako prozesua sortzen ari den honetan hainbat faktore hartu behar dira kontuan ala nola teknologia sartzea, robotika, mekanizazioa edo digitalizazioa edo eraikinen ekoizpen seriatuan soluzio berriak aplikatzea. Nafarroko museoak historia aurreko 5 piezako multzo bat utzi du Bordeleko Akitaniako museoak 2023ko maiatzaren 24tik 2024ko urtarrilaren 7ra bitartean programatu duen erakusketan sartzeko. Erakusketa hontarako emango diren 5 piezen artean abauntz maparen erreproduzio bat dago, goi paleolitikoa dena eta kilo bat inguru pisatzen duena. Horrez gain, 10 zentimetroko luzera eta 2,5 zentimetroko lodiera duen orein adar grabatu bat eta berroberrian urdazubin kokatutako 3 zentimetroko lodiera duen plaka grabatu bat izango ditu erakusketak. Baita lanpara gisa erabilitako kantu bat eta goi paleolitiko kantu grabatu bat ere, abauntzen ere aurkitu zirenak. Erakusketa honen helburu nagusia Pirinioetako historia horreko arteari buruzko ezagutzak eguneratzea da, gai horri buruzko Frantziako azken erakusketa, 1986koa baita. Atzera begirako erakusketa hura, Saint-Germain-l'Laye-ko Antigoaleko Nazioen Museoan baino etzen aurkeztu eta garai historiko horren ezagutza aberastu duten aurkikuntzak asko izan dira. Gainera ikasteko eta lehengoratzeko metodo berriek ala nola, faksimilek edo irudimensioak historia aurreko artearekin lotutako gai guztiak aurkezteko aukera ematen dute orain. Eta parietara artean, arkaitzaren eta altzarikintzaren arteko konparazioak proposatzeko aukera ere. Erakusketak historia aurreko artea azaltzen duten teoria jorratzen ditu, bai eta gaur egungo hipotesiak ere teknologi berrietan tresna garrantzitsua aurkitu baitute egindako aurkikuntzak aztertzeko. Esan Iruña eta Irribarregin turismo kanpainak uda honetan uztailan, abuztuan eta irailan eginen diren 4 ekitaldi sustatzea izanen du ardatz. Hirian, Iruñan eta inguruan egiten alko diren hainbat kultura, kiroleta, natura jardueraren edapenarekin batera. San Ferminak Arresietako jaialdia flamenkon fair eta batasunaren privilegia udalaren jarduera egutegiko ekitaldia dira, eta hiriko eskaintza turistiko eta kultural gisa urtero mota guztietako jendea erakartzen dute Iruñara. Esan Iruña eta Irribarregin familiendako gaztentzako eta bikotentzako diseinatuta dago bereziki, batez ere Espainiako eta Frantziako biztanlei zuzentzen zaie. Baina azpimarra berezia egiten zaie, Madrili, Kataluniari, Valentziari eta Euskal Autonomia Erkidegoari, bertzea bertze hoietatik bai datoz bisitari gehien. Hiriko turismo eskaintza ikusarazteko sustapen bideo bat editatu da urtengo udaleko programazioaren 4 mugarriak ardazartuta. San Ferminak uztailaren 6-14 Arriesetako jaialdia abuztu hilabetean, zirku dantza eta musika emanaldiekin, Flamenco on Fire abuztuaren 23-27 eta batasunaren privilegioa irailaren 8. Aurten 600. Urte hurrena ospatzeko musika ekitaldiak.
erdi aroko azoka eta bisita gidatuak ere izanen dituena. Zurekin Baztan udal hauteskundetara aurkezten den alderdiak, Baiarako zenbait herrietan banatutako sobreak akatsa dute. Hau da, letra kolorea beltza izan beharrean urdina da. Inprenta akatsa da, baina Zurekin Baztanek jakinarazi duenez, kolore hontan banatutako sobreak botoak baliogabetuko dira. Hori dela eta herritarrei jakinarazi nahi dute, toki hauteskundetako sobre urdinak baztertzeko, eta soilik zinegotziak izena duten sobrea letra beltxarekin erabiltzeko. Halere, gaur berriro sobre zuzenak banatzen ibiliko dira etxez etxe. Urriaren 7an hasiko da 2023ko Nafarroko Bersolari Txapelketa abenduaren bira bitarte luzatuko dena. Horren aintzinetik ordea bi aurre kanporaketa saio jokatuko dira txapelketan parte hartuko duten bersolarien zerrenda osatzeko. Maiatzaren 26an, Larraunen eta Ekainaren 2an Etxaurin jokatuko dira bi saio hoiek, eta 12 bersolarik hartuko dute parte denetara. Txapelketako araudiaren arabera azken ekitaldian 2021ekoan parte hartu zuten bersolariek bakarri dute bermatua txapelketarako txartela. Inoiz parte hartu ez dutenak edota 2021ekoa baino lehenagoko edizioaren batean parte hartutakoek aurre kanporaketa fasean jokatu beharko dute txapelketara sailkatzeko. Saioak osatzeko azken txapelketako azken hiru sailkatuak ere elkartu zaizke guzti hoiei. Gauzak horrela 17 bersolari dira dagoeneko urrian hasiko den txapelketarako sailkatuak daudenak eta 12 aurre kanporaketak jokatuko dituztenak. Azken hoietatik 7 lortuko dute sailkapen txartela saiotako irabazleak eta puntuazioaren araberako lehen bortzak eta beraz, 24 bersolarirekin abiatuko da txapelketa urrian. Aimar Sagasti Beltza Leitzarra Maia Teletxe Arantzarra, Cesar Etxeberri eta Joseba Beltzariko dira epaile lanetan aurre kanporaketetan. Horrela, Larraunen Gabarigune Irekian Larraungo Udaletxean maiatzako 26an ostiralean 6:30 ariko dira Beñat Astiz Isasi, Etxaun Azkarraga Fernandez, Fernando Ziganda Urdanpileta Mintxo Astiz Goñi, Peio Ardaiz Gale eta Urko Garzia Aleman. Gai jartzaile ariko da Alaiz Rekondo Ferrero. Etxaurin berriz udaletxeko aretoan Ekaina 2 ostiralean 6:30 ariko dira Ainara Ieregi Aramburu, Aitor Irastortza Arrizurieta, Bitxori Elizalde Soto, Egoiz Gorosterrazu Elizogoien, Ekin Mateorena Zozaia eta Sats Karasatorre Martinez. Gai jartzaile lanetan ariko da Ander Aramburu Arriola.